Gazteak dira bai, auzo eta herrietako parte diren gazteak, bestelako bizitza eredu baten alde lan egiten dutenak, Euskal Herria aske baten alde. Eta ordainetan, 6 urteko kartzela zigorra dago jokoan. Eta torturek presentzia markatu dute beste behin ere lehen deklarazio hauetan. Baina guk, indarrak batuko ditugu, elkartasunetik, konpromisora epaiketa politikoak eten egingo ditugu. Zilegitasunik ez dutelako eta Euskal Herria konponbidea behar duelako epaiketa politikorik ez. Libre nahi zaituztegu.